eskualdeko emakumeek agerraldia egin dute Laudioko kasinoan martxoaren 8ko greba feministarekin bat egiteko. Egiten ari den lan guztia nabarmentzeko eta ere bai gure indarra adierazteko. Baina hor badaude kristaleskoak direnak eta esain kristaleskoak diren sabaiak eta hoiek apurtu beharko dira. Ari gara bultza egiten ez dakit. Lortuko dugu noiz ez dakit, baina bai, bagoaz, apurka, apurka. Emakumezkoak egongo gara zapalduta etxean, klasean, kalean, eta hori ere bai aldatu nahi dugu. La crianza, la educación, los mayores, todo recae, casi todo, yo diría en un 90% cae en la mujer. Nik uste dut zergatik, o arrazoi nagusia hori dela, ez? Eskutuko lan guztiak apur bat ikusarazi eta eremu guztietan egiten den eskutuko lan hori, ba, kalera ateratzeko edo. Sistema cis heteropatriarkal honek esarri digun hezkuntza sistema apurtu nahi dugu eta hezkuntza feminista bat eraikitze aldera ba, kaleak hartuko ditugu martxoaren 8an. Egoerari buelta emateko planto, argi daukat planto, eta gure esanguratsutasuna adierazi. Buk ere planto!